hemen erdaldun batek galdera bat utzi digu. ¿Es verdad que aprender euskera es casi imposible? Galdera interesgarria da, badakit nork erantzungo digun. Carlos Zidek, bera Madrildarra da, eta aizue, bide batez, horrelako galdera baldin baituzuen, bidali, oso zailak ez baldin badira behintzat. Berandu egin zait, trena galduko dut. Ramon Menendez Pidal edo Enrique Kenner bezalako aditu bat zuen ustez, Txamartin euskal jatorriko hitza da. Dirudienez, txa hori aitatik dator. Aita Martin, Atxa Martin, Atxa Martin, Txamartin. Aita horrek buruzagia esan nahi du. Txamartin beraz, Martin buruzagiaren herriska izango litzateke. Baina guazen Carlos Emilia, zain dugu eta. Batzuen ustez, euskara zaila da. Baina ez alda suediera, alemana edo hungariera bezain zaila edo erraza. Ara, badator Carlos. Ez du ematen, baina madrildar peto-petoa da. Kaixo, Carlos, aspaldikoa. Ike Amon Arriz, ongi etorri Madrila. Eskarrik asko. Ea, Carlos, zer dela eta elkartu gara hemen estatu honen azpian? Kontatuko dizut, historia polita du irudi honek, hau da Aingeru eroria, eta hola deitzen zaio, eta bestela esan da, deabrua. Eta hau da, deabruari mundu osoan eskainitako irudi bakarrenetakoa. Kontxo, beraz leku ezin egokiagoa euskararen zailtasunari buruz hitz egiteko? Dudarik gabe. Askoek bildutako kondaira zar baten arabera, 7 urtez Euskal Herrian egontzen deabrua, eta ez zuen ikasi ahal izan ez eta bai baizik. Eta hauek, Baionako Santi Espirituko zubia iragaitean antzi zituen. Carlos, eta euskara horren zaila alda, deabruak ere ezin izan zuela ikasi. Nik galdera batekin erantzungo nioke, aldago deabrurik, baldin badago, nik uste dut ele bakarra dela. Eta ele bakarra denez, iruditzen zait berarentzako hizkuntza guztiak direla zailak. Ondo ekarria, baina nondik sortzen da euskara zaila den uste zabalau? Mito hori oso gezurrezkoa bezain zaharra da. Eta hiztegietan ere badago, hiztegietan ere agertzen da. Esate baterako, gaztelaniaren hiztegian agertzen da baskuen hitza, hor agertzen da lehenengo adiera edo bigarrena euskal hizkuntza, baina laugarrenari erreparatzen badiozu, metaforikoki hain iluna dena non ezin baita ulertu. Nik bidali diet gutun bat, erdaltzainei eakaintzen duten, baina ez diate kasurik egite. Hala ere zu froga praktikoa zara, zu madrildarra zara. Bai. Gurasoak ere madrildarra. Bai. Eta nondik sortu zitzaizun euskara ikasteko asmoa edo gogo edo? Hori, egia da froga nabarmena naizela, ze nire ingelesa ezin kaskarragoa da. Nire frantsesa are kaskarragoa eta ordea izan naiz euskara ikasteko kapaz. Orduan, horrek zeo zer. Baita Ika ere? Ika ere egiten diat, bai. Eta euskara aukeratu nuen edo euskara ikasten hasi nintzen arrazoi sentimentalengatik. Baneukan aitona bat, euskalduna etzena, baina euskal herritarra zena, Sestaokoa, asko maite nuen, berarekin pasatzen dituen oporrak Portugalete aldean, eta berak esan zidan erdaraz noski, aizu Carlos, gure familian inork ez daki euskaraz, zu zara nire hiloarik kutunena, ea animatzen zaren eta ea gure familian norbaitek ikasten duen euskara, eta nik kaso inion. Euskal Herrikoak ez zuten ikasi eta zuk bai? Hoixe bera, hori askotan gertatzen da. Denetik dago, baina egia da, normala dela jende gehienak ez jakitea gauza askorik euskarai buruz. Eta bapatean bat agertzea edo bi edo hiru badakitenak euskari buruz zeo zer. Eta gutxi gora zuk zenbat madrildar euskaldun ezautza dituzu? 200 bat izango gara, pentsa, bai, nik hizkuntza eskolan 14-15 urte eman ditut euskara irakasten,
eta nire eskuetatik pasatu dira gutxi gora bera hori, 300, 400. Bestelako hizkuntza batzuk ere ikasi dituzu txekiera esate baterako, eta gainera txekieratik euskarara ere itzuli egin duzu. Bai, txekiak literatura euskarara itzultzeko aukera izan dut, zenbait liburu euskaratuz, horrek eman dit sekulako satisfakzioa, holako zubiak, kulturen arteko zubiak sortzea iruditzen zait munduko gozari politenetakoa dela, privilegio hori izan dut eta pozten naiz. Beno, Carlos, placer bat izan da, mila esker, ondo segi. Bueno, ondo segi, agur. Urren arte.